Ran Roverra, po, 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 Ran Roverra, po, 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 po. Kaixo lagunak, ai, pixka penakin hau, behitu segiro, zeleku beharra, eta gaur azkenen eguna hemen kanpuan. Gero, estalpedun zukaldera pasatuko gea bai. Eta nola ez, gaurko saioa errezeta bikain batekin bukatuko dugu. Bermeoko kontserbak eta piper morroi gorriak. Juhu! Kaixo lagunak, eguerdion, eta bitxor Agirre, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Oso ondo, gu bai gaudela ondo, olako bodegoia ekarriek, katxilamar, hola gustatzen zaigu guri jendia, ez etortzia esku gutzikan. Kontatu, konserbaz, arroia betikan zatoz, da zenbarren belaunaldia zeaia. Ba, ni bosgarren aia. Bosgarren aia, Bai. Katxilama, ez tezu, beste zerrezautu etxian. Txikitatik jaso izan dugu, eta horretan segitzen dugu, bai. Ona, bagadi lagunak, Bermeoko produktuekin ehundoko tosta ingo deu, entxaladear bat, eta aldi berian, bitxor eta bere familian, ibilbidea ezautu. Adi. Bueno, lagunak eta Bitor, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ibiliko gean, bai, entxaladia biteko garaian eta tostau. Entxaladia biteko garaian, ingo deuna da, piperrak, hemen labaik ez dakau, bestela labian erreko genuen da gero azalak endu, baina karri sopletia. Sopletiakin azalai emango diou, azalak enduko deu, gero baitare barrutikan pepitak eta kenduko iskilou, eta mamila, ingo deuna dau, lausatitan moztu, lausatia handi, eta mamila sartaian konfitatu ingo deu. Konfitatzen deunian, gero ingo deuna da, elkartu. Baitare, arrautza egozi ingo deu, eta arrautza egoziakin, tipula gorria txikituta, eta ingo deuna da, nasketa honei, gero gehituko jau. Egaluzia, kontserba mitikua, betikua, eta baitare, gehituko jau, egaluze, keetua. Bueno, kontserba hau baki nola dan mitikua, keetua, nola itezue tratamentua, nola lortzen dezue egaluze keetu hau? Bueno, geukea hartzen hartzen dugu, beste egaluze guztiekin batera hemen Euskal Kostaldian, eta gero, partnerra daukagu dala keia, eta keiak, bere teknika dauzka. Bere tratamentu ematen dio, eta zuentzako iten du hori olako ondo. Bueno, eta gero ingo deuna da, tosta eder bat. Ikusten dezuen bezala, hemen dakau ogila, ingo deu xerratu eta tostatu. Eta gainen jartzeko, ingo deu tapenade bat. Dala nasketa bat enkurtido, eta gauza batzuia emateu limoia, eta gauza gehiago sartuko iskilou. Hemen dazkau alkaparrak, oliba beltzak, limoia, baratzuria, sardinak, eta hemen dakauna da albaka pixkat. Ingo deuna da honekin nasketa bat, nasketa hori tostan gainean jarriko deu, eta gero jarriko jau. Hemen bokeroia eta salasoia gainean, eta gero perexil bat, eta barroa, dastatzea. Bueno, eta hau esan da lanian jarri behar gea. Lanian jartzeko, beitu, nik ingotena da arrautzak egozten jarri, aldezu sopletekin hemen honekin ematen hasi. Bai. Vale, beitu. Hau pisteko, 3 botoia dazka. Hemen enban bertzaio batei, hemen bestiai, eta 3garrena da, zanpatu, bale? Hau, listo sekau, eta guain hola guteaiz, bilduri gabe, denbo dauki berdezu, zatikan, errein behar du, gero azala erraz eskatzeko, bale? Ondo erreten egia dana beltza gehatu behar du, bale? Venga, zure kontu. Eta nizan bezala, ingotena da, arrautza egozten jarri, eta tipula mosten jun. Bueno, eta aldi berian, mingaina ematen jun behar geha hemen, Bitor? Bueno, konta iguk, noiz hasi izan, bost belaunaldi izan dezu, ezta? Bost, bai. Ja, ez dakit ez da hori zeran, tatatara bolua, o zera, nola esatea hori? Hori da, bai, tatara, haitzitzen, ez dakit. Zure birraitona. Hori da. Vale. Eta kontatu, nola hasi izan birraitona kontserbak iten? Berazan Rufino Arroyabe, eta bera berez Gasteiztarra zan. Eta, sasoi hartan, pentsa, konserbera bera fondatu zan, 1888an, baina, bera lehenagoia hasi zan, garai hartan iten zan, arrainaren eta ardoaren ibilbidea deitzen zana. Eta lotzen zauen Arabarre Riosa, Bermeokin, Bermeo eta beste portu batzu, bai, baina,
gaur egun... Gaur Bermeo eta zitzen goia. Hori da. Eta, bueno, eta ibilbidearen portu ezagunena Bermeo da, baitere gaur egun, Ibilbide hori egin leike, gaur egun ja, doni jakue bidea izatea bezala, turistei zuzenduta dago, eta lotzen dauz Bermeo, eta Oion, Arabarre Riosan. Egia esan ni onda naiz historias abokadosekin, caminos de la ruta del vino, ala esate zuen, bueno, gaztelera, zitegen un historias abokados, eta egia esan, ikaragarria esan, bideoietan nola dauden lehenoko gurpilan marrak, baino, olako sakonerakin harrian barruan, Hori da. Eta gero kontatzen ziguen nola zeuden, malda hundi horietan, malda horien azpitan egoteziala idiliak edo lekuak zeudela, deitze ziola, gaur egun kotxeko turboa bezala, idi horiek eustezian karruai, zetozenak ja, bai kostaldetiko, bai herrioxatikan, eta eusteziola laguntzeko malda horiek iotzen. Hori da. Bai. Ikaragarria dia bideo horiek. Egia zan norbaitek ez bau inruta hori, intzazue, goxatuko zuetan. Bai, kriston kuriosidade dauz. Guk egin gendun behin, zazpietapatan uste dut. Bermeoko mendizale elkartiegaz, oindala urte batzuk egin gendun. Eta, bueno, hori, zuk esan dozuna, azkanin gurdiekin eta egiten zen ibilbide hori, eta gero, ez ibilbidea oinezen gendun, argi dau, baina gero, amaitzerakun bebai gendun, holako rekreazio antzeko bat. Gurdiekin, eta bueno, garai hartako jantzi ginen bebai, eta, bueno, oso kurioso izan zen, Oso berezia. Earki pasatzen, seguntziak, familia gizak, belaunaldi guztiak, bai? Ez. Kasi, baina, bueno, ez. Bermeoko jente pilo bate parte hartu zauen, mendizale elkarteko jentiek eta oso polito egon zan, bai. Bueno, eta birraitona hortze bilela, nola hasi zan bere lehendabiziko kontserba egiten? Guk, ez dakigu ziur, baina, uste dugu maitasun... Etun dana kontatzen. Uste dugu maitasunagatik geratu zala Bermion. Azkenien, berak ekartze zauen, ardoa eta olioa eta olako gauzak Arabarre Riosatik Bermeora, tero Bermion hartze zauen arraina eta Barrualdera. Eta olako baten, uste dugu Bermion ezagutu zauela emakumeren bat, eta... Maite minduta gelditu zan. Eta maite minduta, baian geratu zan. Eta esan zuzio, zein behar denik hemen gelditzeko, eta bizitza gura emateko, ez da? Hori da, ez, eta aparte, kuriosidade modun kontatzen du, azkenien, zupentza ibilbide hori egiten garai hartan, gaur egun, bi ordutan egiten zuen ibilbide bat kotxez. Gaur Ameriketa gutia bezala izango zan. Hori da, hiru egun hartze zauen. Mundua eguelda. Orduan, 3 egun horietan, arraina mantentzeko, konservazio teknikak ikasi behar izate ziren. Eta hor, tipikoena izate zan, izotza. Hor gainera badaue, ondino segitzen da urkiolan eta egoten, alako zulo bat edo, ez dakizelan ditzan, ebero bat edo, eta hor izotza egoten da, eta hor juten ziren ibilbidean zehar, izotza berritzen, arraina fresko heltzeko barrura, ezta? Eta gero, horretaz aparte, ze konservazio teknika, baitikoak gatza, eta hor segitzen dugu mantentzen antxoa, ezta? Antxoa gaur egun ere, salazoian egiten da, gatzetan egiten da, eta konservazio teknika horrek hor segitzen dau. Eta egia esan, egaluzia egosita da, baino gatzak garrantzia handia dakar, bai, Hori da, bai. Gatza desentekin egosi behar deu, bestela gero soso ateatzea, eta gero egositen da, eta gero olio hon bat, bai. Ni pentsatzen dut olioare bai Errioxatikan etorriko zen, garai hartan? Baliteke. Nik imaginatzo, baietz. Guri kontatu dio, ardua. Olio ez digo inorre kontatu nundik etortzen zan, eta? Ibilbide horretan danetarik ekartze zan, espeziak, ardua, danetarik. Bai. Vale. Bueno, nola dihoa hori? Bueno, nik usto bat jaba daukada, Gero puntxa guai maia ondo, beitu, mateu eset, baina beitu lagunak, nola, erreta da honian, geho, bihatza pasatzen dugu horrela, eta nola azten dan kentzen, hau aldeuin, labanan atzekaldiakin, horrela, eta ingo deuna da, bi piperrak ondo erre, eta azalak enduko jau txukun, bale? Bueno, haure txikitu deu, arrautzak egosten dazkau, eta ingo deuna da lehendabiziko reportaia ikustea jungo gea. Ados? Vale, ederto. Zehazki jungo gea Lakurritara, Bilbon dao, eta ikusiko zu eze gauza goxuak prestatzen dituen bertan. Guantxe gaude bueltan. Kaixo, Ariane naiz, Zabalgune merkatuaren barruan gaude, eta gaur, Lakurrita kafetegia aurkeztuko dizuet.
Ni ostalaritzan ibilia naiz betidanik, nire familia ostalaritzan ibili da baita betidanik, eta orduan glutenik gabeko lekurik ez zegoen ez Bilbon, leku bat irekitzeko ideia izen nuen. Eta orduan, Lakurrita izeneko leku hau jarri genuen, nire familian Lakurrita deitzen zidatelako, niri eta nire aizpari baita, eta orduan hortik dator izena baita. Lakurrita badago Lehentzantze merkatuaren barruan, merkatu plazan, eta postu txiki bat gara. Hemen egiten ditugu pastel eta ogi guztiak, egiten ditugu gozariak eta baskariak, brantzen modukoak, 7:00 ordu 2:00 Arratsaldez ez dugu lan egiten, ze banagoni hemen barruan labearen ondoan jarrita, pastelak eta ogiek prestatzen. Ostalaritza eskolan ikasi egin nuen duela 3 urte, eta gaur egun nik preskatutako errezetekin hasi nintzen glutenik gabeko moldaketak egiten. Pastelak eta ogiak prestatzeko. Egunero saltzen dira gauzak, eta egun baten denak eskatzen dute banana bread. Beste egun baten brownia, beste egun baten carrot cakea, eta orduan asko aldatzen da jendearen gustoak. Adin guztietako bezeroak ditugu, baina gainera zeliakoak diren bezeroak ditugu, eta glutenik gabeko produktuak saltzen ditugu. Ezagutu duzue Lakurritaren historioa, eta orain bagoaz tostada bat prestatzera. Orain prestatuko dugu la Moderna tostada, hemen merkatuan erositako produktuekin, beti horrela egiten dugun moduan. Guk berton eginiko arto beltz eta sorgozko ogia, hasi ginen erositako glutenik gabeko ogiarekin, baina esen nire gustokoa. Eta hasi nintzen nik frogak egiten gure ogia ateatzeko. Eta denbora bat pasata aurkitu genuen gure errezeta eta alako ogiek prestatzen hasi ginen. Boniatozko krema, orain prestatuko duguna baita. Batata erabat dago labean egozia, eta orduan jarriko dugu berakatz pizka bat. Horrekin jarrita eta gatz eta olioa birrinduko dugu kurri eta piperbeltz pizkarekin. Berakatza badago prestatuta eta gozia batatakin batera, labean sartzen dugu, puntutsu hori goxoa emoteko. La Moderna izena badator, hemen merkatuan erosten ditugun produktuak, eta Jon, Urdaitegiko lankideak, hasi zen niri deitzen, nire janskirari buruzko komentarioak esaten, La Moderna, eta orduan jarri genion La Moderna tostadari. Gaur abatuko dugu La Moderna tostada, baina badeuko 6 edo 7 tostada hemen berton hartzeko. Baina baita berton eginikoak dira pastelak, eta dekoguz gaztazko pastela, carrot cake den modukoa, cheesecake txokolatezko pastela beta, dekogu azukrerik gabeko pastelak, kukiak, bizkotxoak, limoizko kremazko gauzak, eta baita egiten ditugu bananazko azukre gabeko pastelak. Baitugu prest, eta tostada La Moderna egiteko osagaiak, eta orduan hasiko gara montaia egiten. Eta gero, hemen berton eginiko baita peston saltza, eta pipa batzu jarriko ditugu amaitzeko. Noizean behin, jendeak eskatzen digu, aguakateken bat jartzea goian, ze izokinarekin oso ondo geratzen da. Beno, Joseba, badegu hemen La Moderna tostada prest, eta gure glutenik gabeko pastela frogatu nahi badituzue, hemen gauz Bilbon, Lakurritan. Gero arte, ondo izan! Haupa Ariane eta haupa La Moderna tostada. Hoi da hoi errein duena, Jatxi la mar, hoi da itxura, hoi. Bueno, hori janda, goiza pasatzeko, ezin hobe. Bezarka da handi bat eta jarraitu dakazaun leku txukun horrekin, gauza txukun horiek egiten. Bezarka da handi bat eta gugurian jarraituko dugu. Beitu, hemen piperrak erretzen nion geha, erreportaia ikusten nion gehan bitartian, eta ibitorringoeken adek zuritzen jun, esan dizuten bezala. Labanan atzekaldiakin. Gure bai, papel pixkat emango izut, zatikan leku batzutan, labanan atzekaldiakin hobeto kenduko zu. Baina gero igual, barrukaldian igual hola iten dezu, eta gero igual hemen barrukaldian oizkina bat, papelakin aldeu lagundu, bale? Hemen utziko izut, hoi zure kontu, eta ni jungo naizena da, behitu, hemen dazkau arrautzak atea ditugula, zuritu, eta berta botatzen jungo naize bai, bale? Eta aldi berian kontatzen jun biharraiz, zenbat
gauza desberdin dituzuen. Atuna esan deu, egaluzia, bueno, hemen esan deun ketuak eba dituzue, segama topatuko ditugu arroiabe kontzerbetan. Ba, guk batez be, hemengo kantauriko produktuak egiten dugu. Orduan, egaluzia alde batetik, Vale, eta antxoak, vale. hori, eta era tradizionalean prestatzen dugu dana, beti hemengo etxetan gure amumak eta indauin moduen, beti danik, ez da? Beti danik, osea, itezue gauza klasiko, etxeate sartzen ja muskuluetan eta bestiak eta Ez. hemengo historietan. Hemengoak, bai. Vale, Osea, vale. gure salmentan euneko 85 inguru horretan oinarritzen da. Eta gero, Vale. apurtxo bat gama zabaltzearen, boinala urte gutxi hasi ginen ketuekin, Vale, daukagu egaluzie, bai, marlina, vale, eta hori, izokina baita ere. izokina ere bai. Ze Bai. gauza hona dian ere bai ketuak, Buah, Ez pasada egia esan, bat. eta gainak geota, ez dakit, leno ematezun, leno beti izokina zautzen genuen hemen, izokina eta bakailua, ketua, Hori da. baino geho, bai egaluzekin, esan desun bezala, marlinakin, eta ze arrai ona gelditzean, ze testura berezia, eta ke puntu hori, idia zabalgazta gustatzen zaigu nahi ketua, azkenian, hori ere ketua gustatzen zaigu, eta Bai. berezia da. Bai, Ez da bai. asko jateko zerbait, ez da pintxiton batzuk Hori da, jateko, hori da. baino gauza eharra da. Bai, eta ikusten da, jenteari gustatzen jakola, eta bagabiz kultura bat hartzen, ketuen inguruan, igual Euskal Herrizen ez da izan bai, hain ezaguna azken urtietar arte, ez da? dudi gabe. Baina bai, jenteari gustatzen jatzo, eta bueno, eta gero esan dakoa, antxoa dauzkagu, hemen daukaguna gatzetan, Bai, eta bestela vinagretan. Vinagretan. Bai, bokeroiak deitzen dio dotzaguna, baina azkenien produktua berdina da, arraina berdina. arraina berdina da, bakarrikan bat, indala nospinetan zukaldatu, eta bestia gatzetan. Hori Ez da, da? hori da. Bai, sistema, kontserbazio, aintzinakoa galegia, ez da? Hori da, bai, antzinakoak. Bai. Azkenien, lehen egon gara komentatzen, gatza dala konserbatzeko teknika bat, baina beste bat da ospina. Dudi gabe. Eta egaluzea baita ere, betidanik ospinetan konserbatu izan da. Osa, oliba oliotan, esterilizazioa sortu danetik, baina lehenago, ospinetan sartzezan eta horregaz mantentzen zan. Bai, eskabetxe mitikoa. Eskabetxea ez da? hori da. Zuek adibidez eskabetxean egiten dezu ere bai? Mantentzen dugu eskabetxea. Mantentzen duzue. Bai, egia da eskabetxe suabetxoagoa dala, ospina apurra rebajatzen duzu olioagaz, eta ez izateko hain fuertea. Hori gaur egun bai adibidez, gatzatutan bai egiten dek, ez da? Leno kontserbak itezian bai beti edozein baldetan kontserbatu izateko, baina gaur semikonserbak ere bai egiten dira, ez da? Hori da. Gatza gutxio jarri, xamurrago mantendu, baina hotzetan mantendu behar dira, ez da? Bai, hori da. Zuek egiten dezu semikonserba hori? Bai, guke antzoa guztia semikonserban egiten dugu. Vale, vale. Eta egia da, gatz gutxi botaten dotzagule, horrek azkenin daukona da denpora. Zenbat eta gatz gehiago, Denbora gehiago. gehiago. Eta guk gurieri bederatzi hilabete Ematen jozue. ematen dutxaguie, bai. Baina, gatz asko botatzen mauzu adiz esportaziorako, urte terdi ere Urte emon leike, ematen. gatz gehiago ipinitze, bai. Nik hori dakat hemen lagunak adibidez, batzuk egiten duenak etxian, Bai. eta egiten duek gatzatu izan da ere, nola etxian egiten dezun, da askotan asko egiten dezun, kontserba egiten dezu, lagatzen due potetan, eta lagun badakat, 6 hilabete hola dijoanean, izoztu egiten ditu. Beitu, Bai, mosteko, zeatik hori zukaldatzen jarraitzen du. hori da. Zukaldatzen jarraitzen du, eta orduan beak egiten duna, 6 hilabetekin izoztea sartu, eta gero hortikan, 6 hilabete atatzen du, eta dago, dula 6 hilabete bezala. Joe, ba. Pixka galtzen du, baino esain beste. Bai, kuriosoa da, bai. Kuriosua. Bai. Zeharrek esan zin, ikusi antxo hauek, guandala 2 urtekua, eta ni, horiek egon goituk, eta eman da, xamurra, eta ni zein dioko nahi. Eta izostea sartzeizkia 6 hilabete eta gero, eta oso ondo mantentzen dira egia esan. Ba, Baina, bai. zuentzako tingela bat izango zantena izostea, eta zuek freskoan saltzen zuen. Hori da, bai. Freskoan, itxi behar dozu 6 hilabete inguru gatzetan, Bai, eta hori, azkanean madurazio puntu hori heltzen anien, guk konsideratzen duguna Puntu ona heldutasun dala. puntu ona dala. Ja garbitu. Orduan, ja garbitu, Txukundu. horizotan eta gotzetan. Zemat eta hotza, zuk esaten duzuna, bai. hobeto mantenduko da. Bai, eta hotza balin bada, 10 gradukoa mantendukoa, baina 2 gradukoa balin bada, tak, hortxe Hori gelditukoa, da, ez da? hori da, bai, Ona, bai, ona. bai. Bueno, eta, hau guztia, pentsatzen dut, Bermeon bertan diten dezuela. Bai, hori da. Nundakazuen enpresa? Bermion orain poligonoan. Poligonoan Baina indana dakazue. gauz poligonoan, lehen konsebrera guztizek egoten ginen. Bai, itxasertzian, o Hori da. moiatik gertu, ez da? Hori da. Eta gaur egun, ja badira 30 urte edo, hirigunetik atera ziela konserbera guztizek, eta ja poligonoan gauz. Poligonuan zaudete. Bai. Zenba lagun zaudete hor lanian?
50 inguru. 50. Bai. Danak etxekuak? Danak etxekoak ez. Gaur beste bera honetan, igual lehen guzu danak eta danak elkartzen bazeate, gu etxian 35 gea. Ez. Etxekoak, bueno, etxekoak ez gauz horren beste aita eta bio gaur egun. Aita eta bio, bai. Ondo. Orduan lan talde harra da kasu ez, da? Bai. Nundi noa ibiltze zeate kontserba hauek saltzeko garaian? Hau estatu mailan saltzen da? Europan? Munduan? Nundik noa ibiltzen dira arroiabe kontserbak? Bai, gure merkatu nagusia die Euskal Herrian bertan. Bai? Azkenin tradizio aldetik eta kultura aldetik, produktu asko baloratzen dalako, eta ero saltzen dugu baita ere, Katalunian, Aragoin, Madrid, horri inguruan. Espainia hegoaldien ez horren beste. Lehiz hau da, iparralde inguruko, ohitura bat edo... Ohitura gehiago dakaulako. Bai, ohitura gehiago daukagu. Eta gero asko konsumitzen da Italian. Italian behai batez ere antxoak, azkenien hango... Handikan etorri zan teknika hau, ez da? Hori da, bai. Bermeon badauz konserberak jatorria daukatena italiarretan edo jatorri italiarra daukidenak. Gu justo jatorria euskalon daukagu, baina uste dut bakarra galela. Danak die edo Kataluniakoak, La Eskala ingurukoak, edo italiakoak. Eta teknika hori handik ekarri zan, bai. Gero italianuak bai, eske italianuak oso finak dira lan egiten, eta gauzak oso fin iteitu, eta gaina ondo kalkulatuta, beti presio ondo ateratzeko, ez da? Bai, eta kapritxo handiz, eta bai. Baina gero produktua ondo baloratzen dakite, kalidadezko produktua, bai. Beste leku batzutan ez, baina Italian bai bakite. Gio, ketutan adituak dira, ez da? Italianuak, ez da? Bai. Eta, nahu guztia, esan dezu hemen nundikan saltzen dian, Europan Italia aldea eta hola, baina putzuan beste aldeare bai eramaten dezu, ez da? Hori da, bai, estatu batuetan, guretzako estatu batuak oso merkatu garrantzitsua da. Eta azken aldizen, Asia mugitzen hasi da. Eta Ego Amerika, gauzandirik ez, baina, behintzat, ja deitzen hasi die. Ego Amerikatik baita ere. Brasiletik eta Kolombiatik eta holan. Eta handikan zer amaten dezuek joan? Salasoia o atuna normala? Atuna normala. Bai. Ez que atuna nada letxeke. Zenbat atuna ateatze itxasotikan, jarraitzeu itxasuak ematen ikiarria da zeatikan. Esatezu, ze supermerkatuta, ze dendata, ze delikatezen jutezea, eta ez dago egaluzia. Hori da. Ez que guztiz beharrezkoa da. Mundu guztian, gaina. Mundu guztian. Bai. Ikararria da. Nola, itxasuak zenbat elikagai ematen digun. Bai. Eta, garrantzitsua da bai hor, guk hoi dena mantentzeko, bertako arrantzalek egiten bezala. Ez da, banaka atea, kuotak ondo zaindu, ondo kudeatu. Ez que guk hemen kriston suerte daukagu, Uste, askotan eskara konstiente, baina azteko egaluzea daukagulako hemen, azkanen egaluzea atunen familiako espezie diferenten artean, azkenin, okela zuriena daukana da, gozuena edo, samurtasuna ez da horren arabera, baina, zapore suabeago dauka beste atun batzu baino, eta orduan hori pila baloratzen da, eta kriston suerta daukagu hemen, azkenean liderra gara egaluzetan, ez da? Eta gero esaten osuna, teknika aldetik, banan hartzeana, eta hori. Azkenean ikuspuntu ekologiko batetatik, ez da, mantentzie, itxasoko espeziak eta beste batzuk ez, beste espezie batzuk eta oso garrantzitsua. Banan ateatze horren garrantzia handiena da. Egaluzia juten dia boletan, eta juten dia beste antxo txiki jaten, o berdel txiki jaten, o eta gize jaten. Eta zu banaka, getaiagerrak eta bermeotarrak eta bertakoak ateatzen duen bezala ateatzen badeu, hor balin badaude 10.000 tonelada egaluze, zu ateatzen jutezea, eta tonelada bat kentze josunian obi, arraia kontuatu itea. Hemen zoza, ida gertatzen. Eta orduan zeiteu, igezi, o beste leku batea jun, eta ja arrantzale mekatxira marrezin ezin gehiago atea. Baina ze gertatzea, arrantzale barku erraldo joi dazkaenak eta sariak inda egiteuenak, Indikuan eta Pazifikuan eta hola, ikusten du 10.000 tonelako bola bat, jata buelta eman, guzti ja, azpitik itxi, eta 10.000 tonela da agur. Eta horrez da geratzen ezer, arrastoik erez.
Eta hori, teuna da, geho, egaluze gehiago zeotia, arazo geotia, eta egiez, banan ateatziak lortzen duna da, arraiak bere ziklua ondo jarraitzia, ez da? Hori da, bai, oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua, zeatik urte asko nahi dugu jarraitu jaten, eta danon artian zaindu behar dugu. Bai. Hala da. Eta zorionez hemen, zaindu iten dala baita ere. Hori, azpimarratu gureko nekez, azkenien, bueno, betikoa da, ez da, askotan, normatibak eta, askotan kaltetu edo, arazo asko sortu aldagoiz, baina egia da, gai honetan, kupoak eta errespetatziek eta, azkenien mantentzen dugu. Kupoak, sasoiak, taiak, eta hor daude, astikuak eta enologuak, eta beti atzetikan, da, kupoa itea, itxitea beda, eta garestitu itea, baina urrengotian enai dugu euki, orduan, gelditu inbiar da. Antxoak ingertatu zen urte batzuk, ia desagertu izan Kantauriko antxoa, eta azkenien, orain, zenbat egontzian, 3-4 urte, 5, illa gelditan, nik ustot 4 urte daulan. Eta gaur egun... Ondo berreskuratu da, eta ganera urtero, izan duzun astik adidez ateratzen duzun informetan, urtero biomasa gero eta hundiagoa da gainera. Osa, naizta arrantzatu, eta kuotak ere igotzen da biztala ere, biomasa handitzen da. Hori adibidez, hemen gertatu da... natun gorriakin, ez da? Utzi da arrantzatzen, hegoaldeko izaldu zaio tasa hori, eta hemen gehitu inda, argi eta garbi. Eta bueno, behintzat, gauzak ondo egiten nahi dira, eta hobeto inbiarko zia, baina horra idia txirrik itxarraka, urte askoan jarraitzeko, denok, arraia jaten, da arraia guztua bizitzen, alegia. Bueno, zemuzo azorrekin. Bueno, banoa, Lane harra garrite, Bai, kostatzen dabil, baina, lehenengo aldiz edo gainera. Normalen gulanen ez gehi bitzen soplete txiki horrekin erreten, soplete handiak ondo erre, hola ben erre, eta geho, baina hola ikusiko zu, geho gelditu garbi, asali gabe, eta txukun jateko. Eta hemen, hau kata ingo dugu, no? Imazte, haber zemuzin duen. Venga, haber zemuz dauen. Oso ona, bai. Oso ona ez, ona baino hobia. Ze gauza goxua, ze xamurra, esan desun bezala, ke puntu suabia. Suabia, bai. Bai, ze ona. Bai, behintzat arrainan zaporia behor mantentzeko, eta oso ona dau. Oso ona. Bai, askotan, ketu puntu oso fuertia emate zaionian, arraian zapor eta zapaldu iteu. Eta gaur egun esan deun bezala, ibiltzen dia, ke puntu justuak ematen, arraiak bere testurak eta zaporek ez galtzeko, ez da? Hori da. Oso ona. Bueno, eta enpresa, bizita giatuak eta ite dituzue? Bai, egiten duguz, bai. Taldeak eta etortzen badie, eskuzabalik hartzen duguz, bai. Vale, eta nola kudeatzen dituzue, nola dia bizita hori? Ni pentsatzen dut, kata batekin bukatuko dala hori, ez da? Hori seguru. Bai, etortzen die, eta bizitatxo bat fabrika osotik, ikusteko azkenean, prozesu oso ikusten da. Zelan jasotzen dugun arraina, zelan ebakitzen dan, gero egosi, eta gero parte politena dela, ja egosita dagoen arrain hori, zelan garbitu eta zelan sartzen dugu zen kristalesko potetan eta jentieri, pilo bat bai, ze, jentiek ez da guzteain prozesu... Artizaua denik, hori da. Bai, jenteak uste dago, fabrika bada, ez dakit. Bai, egaluze galde bat itizartzen dira, eta beste tipotekin dateatzen dira, no? Eta makina batek eta hola eta ez. Ikusten dago jenin hor, 40 persona. Bata bestien atzin buru belarri, potetan sartzen galuzie, jenteak flipau egiten dago, egiz esan. Bai, normala. Olako artiza ulana eta gero olako gauza txugunak atea eta ezin hobe. Egia esan, hor adibidez gero formato desberdina dazkazu, ez da? Txiki jaguak, haundi jaguak, ni pentsatzen dut bai hosteleritzako, etxetako. Hori da, danetarik. Bai, azkenin hostalaritza formatu haundi jauek eskatzen dauz, eta etxetan, denetari beba, azkenin ez da bardine lau personako familia bat, edo bakarrik bizidan persona bat, orduan, egia da, bakoitzak bere behar izan daukoz, eta azkenin moldatu egin behar zara jentien beharretara. Merkatuak eskatzeuna, ez da? Bai. Eta gila esan, ezke pena izatea, askotan, zenbat aliz gaur egun formato txikia daude antxuanak bai, ez da? Razio txoa ezatezuna, bakarri bizizia, pena bat emateko askotan, antxua irikitzezu, ez dira la merkia ganea, elan asko daka, eta patu inbiardia, eta patzezu, irikitzezu, jate dituzu sortzi, eta hortikan, astutez bi astea irikita, ja gatza puntua pasa indek, eta egia esan, dia gauzak irikita jateko, ez da? Hori da, bai, antxoak
apur bat gehiago aguantatu leikie ondo, horizoz ondo tapatzen badoguz, Hori da, olioagaz ondo mantentzen da. Eta egaluzea bai, likido, eskabetxe edo olioakaz ondo tapatzen badoguz, lau egun edo frigorifikoan aguantatu leike. Tantzoa pizkat gehiago, baina bai. Baina lau bost, hori da, bio hiru aste pasatzen zaizu, eta ja, Ez. garrazitxauen da pasain zaizkitek eta. Hori da, zemat eta lehen hau konsumidu hobeto. Bai. Irigita jan. Hombre, egia esan normalena da ez irauti asko, Hori da. Normalena da, bere txian ez asko. Beina zita gainera zadezu, venga, pizkat gehiago. Bueno, launak, ikusi zu hemen piperrakola osoikan jarriko ditugu lautan inda konfitatzen, oliotan, hemen, entxaladiatxo hau indeu gero piperran gainean jartzeko, ezin hobia, eta gero ingo deuna tapenadia eta tostada prestatu. Eta bitarten ingo deuna da, bigarren erreportaia ikustea jungo gea, bale? Haure bai mostuko deu, eta hortxe jarriko deu. Eta zehazki jungo gea, Gasteizeaino, ikusiko zue, handa honere launa txema, okina, eta gaur kruasanak indator, eta zer nolako kruasanak. Oazen artepanea. Apa, Joseba, zer moduz? Bueno, txema naiz, badakizu nor naizen, artepanetik, eta gaur erakutsiko dizuegu gure produktuen gama berri bat. Hemen artepanen 3 obradore ditugu, ogiak egiten dugu obradore batean, beste batean gozoak edo pastelak, eta beste batean egiten dugu opila edo bolleria. Eta, horien artean, produktu, ez dakit, estrella da, kurasana. Kurasana hon bat, egon bar da, pasteleria guztietan. Dena egiten dugu gu, gure obradorean, eta azken honetan buruatu zaigu, kurasanekin, gauzak bereziak egitea, eta kurasan beteak, eta denetatik egin dugu azken urte honetan. Edizio mugatuak egin ditugu, eta adibidez, hau, asmatu zuen Luis Ángel Plagarok, Zukalki jatetxekoa, eta da, gozua bat erabiltzen kurasana. Esne gaina, krema tostatua, eta gainetik karamelo eta krispi. Hau da, kruamisu. Tiramisuarekin egindako bersio bat. Kurasana, barrutik mascarponerekin egindako krema, baino bat kafe eta amaretorekin, eta goiti da, burue de kakao da, kakaoen asia txikituta. Eta hau ikainekoa, kroikao, da, kakao eta aurrakin egindako krema bat, oso gozoa. Kriston arrakasta izan du, da, publiko guztientzako. Hau da, aitzaki hon bada ere, erakusteko, jendea daztatzeko gure kurasana. Guretzak garrantzitsuna da, kurasana. Kurasana hon bate aurkitzea, ez da bat ere erreza. Izan behar da, ona, zainduta, gunero egindakoa. Eta hori zaindu behar dugu, eta hori da gure helburua. Hilabete honetako kurasana da kroistatxo. Eta zergatik kroistatxo? Pistatxorekin egindako kremarekin beteko dugulako gure kurasana. Pistatxorekin egiten da pasta bat, kremoso egiteko nahazten dugu gurinarekin eta azukre pizka batekin, eta oso simple, baina oso gozoa, hemen dago gure krema. Tramankulo honetan zartu gure krema, bete kurasan bakoitzak alde batetik eta bestetik. Jendeen artean, kriston arrakasta izan du, hau besteok bezala. Jendea galdetzen du, eta hurrengoa, zein izango da? Momentuz, edizio mugatuak dira eta ez ditugu mantenduko. Gainera, oso zerrenda luzea dugu, bai guk asmatutako rellenoekin, eta bai, kolaboratzaileekin egindako erronka hori. Igual, datorren urterako, bigarren edizioa, ez dakize kurasan, kriston arrakasta izan zuela, atzerako dugu berri, momentuz ez. Kasu honetan, argi genukan ze zaporea eman nahi genion, batzutan olako kremak dira, ez dakit, olio pila bat, edo azukre pila, eta guk kasu honetan, genukan argi, frutole horaren zaporea mantendu behar genuela, eta gero, bai, neurtzeko kremoso puntu hori, saiakera para bat edo hiru, eta ja lortu genuen. Kurasanak betetak dauzkagu, eta egingo duguna da, kobertura prestatu,
txokolate txuriarekin eta pistatxo pastarekin. Tema honekin hasi ginen, hola, bueno, inu intenziorik gabe, baina harreman asko dugu sukaldariekin, jatetxekin, eta erronka luzatu nien, venga, zer, moldatuko duzu zuke etxean egiten duzu posteren batekin, aber nola egiten dugun gure kurasana betetzeko. Eta, hasi ginen Unai Fernandez Redetanarekin, Klareteko jatetxekoa, gero Luis Ángel, Zukalki jatetxekoa, Kurajito, oso berezia izan zen Manolentarekin, Luisekin, Kroitxotx, Zagardotegiko posterekin egindako kurasana, hori izan zen Asia, Iruñako baserri berrikoak, Brownie batekin, Alejandro de Itillet, Gorka Arrietaren zua jatetxekoa, Krosua, kurasan pila, eta gero guk asmatotuakoak. Hemen daude gure kostatxoak, eta probatu nahi baduzue, bakizue, hemen arte panen, eta irailan bakarrik, Venga, eskerrik asko, aurrengo arte. Txema, artista hautza artista hautza zeate, arte paneko lantalde guztia, eta bezarka da handi bat, eta zego, kruasan horiek dastatzeko, ai ama. Bueno, bertan zaudeten nahi Gasteizen, junda goxatu, eta gure pasatze geanean goxatuko dugu, hori bai, iraian iritsi bihargea, gero ez daudeta. Bezarka da handi bat, eta gero arte lagun. Bueno, gurean jarraitu behar dugu, behitu hemen, piperrak, nola jarri zaizkigun, Ze itxura jarra dakaen, hau gero entxala daiteko, ezin hobe daka, hortxe dihua oso ondo. Eta egin behar deuna da, hemen egon geha, betu, hau ezuritzia falta zaizkigu, egon geha garbitzen olibak, zeatik gane zurra dakae, eta egin deun gauza bakarra da, betu, huelta eta huelta, eta oliba garbitu, mamilla bertara gota, eta guain, berta gotako deu, bai sardinak, bai alkaparrak, batzu ja, baitare limoia, eta albaka pixkat. Dena birrinduko deu pate antzeko batiteko, gero tostadan gainean jartzeko. Bale, zu bukatu olibak, eta gero botako dio gozagai guztik, eta birrindu ingo deu, bale? Venga, hoi zure kontu, eta nik ingoetena da, behitu, tostada moztu, eta martxan jarri, hementxe. Bueno, eta konta iguk, zein da produktu arrakastatxuena? Nik, esan ingoet, ez dakit, egaluzia edo antxua? Ni hortxe zeinen alde iten oso apostu, Nik ustet egaluzia esango nula, baina kezka dazkat. Nik ustot egaluzia. Egaluzia, bai, egaluzia eta batezbe oliba oliotan. Oliba oliotan. Produktu izarra. Hori da mundu guztizeri guztien jatzona. Niri personalki guk etxean beti ohitura eukidogu eskabetxean jateko. Bai, Ordunik beti eskabetxean. Bai, Eta orain gerota gehiago naturalean, uretan. Uretan egosita. Bai. Zeitzen mantezu, freskoa etxea eta bertan egosi. Bai, edo konserban, konserban ere saltzen dugu urrutxakin. Bai, Osa, egosita eta olia bota beharran ura botatzen dugu. Bale. Eta Golpe gutxiago, ez da? Bai, hori da, hori modan ipini da, igual, dietan dagoen jentea hasi zan. Hori hartzen, gero hasi ziren kirolariak, eta orain ja, apur bat, zabaldu egin da, popularizatu egin da. Eta edo nork eta gaur egun bai, eta igartzen da, gero eta gizau saltzen den produktua da. Egia esan guk askotan iten dugu udan, egaluzia da honian, da guain bai, badibez, arrandeira jun, eta guk ohitura asko daka, etxian entxaladain tomatiana, patata egosiana, eta etxian egositako egaluzia. Etxian egosi, uretan, da gero, kontserbain berren, hori ja, entxaladai bota egosi berri, ze gauza, xamurra gaina aldezu pixkak gorritxua utzi, zeratik, kontserbako iten danean, normalian, guztiz egosi bihar da. Zergatikan, bestela gero, kontserbak pikutara jutea, ez da? Eta etxian egositakoa hori bua gelditzea. Baina ez dut astatu hori uretan etortzean hori, Ba, hori oso ona dau. Ekarri aldezu hor, balda hortikan. Ez, horrez dut uste. Baina, bueno, produktua berdina da, dauka ura, eta ni adibidez, ni bakit popularrena dala, baina adibidez, olio askotan astun nahiten jat, orduan eskabetxa edo uretakoa asko sobeto sartzen. Bai. Eta gero, esan duzun hori, gu, denda propiotan bakarri saltzen dugu, baina egaluze hori
gozita bakarrik dagona, Bai. esterilizatu barik, Bai. fresko hori saltzen dugu baita ere, gure denda propiotan. Ze, ona. Horre dauko, ba hori. Nun dazkazu denda propioak? Gu daukogu Bermion, Bai. eta gero zabaldu gendu Bilbon, Vale. eta Naldezarrean, pilota kaleko lehenengo zenbakian, eta mebe aurkitu leike. Bai Solomoa, eta bai Bentreska edo Vale. Ijada be bai, Ijada, Bentreska. egosita, hori da. Oso ona. Bai. Horrek ez digo litoik berrez. Ez. Horre bat sekakoipia, Hori da. Sustantzia, ze gauza goxua da, Bai, bai, Bentreskatxua, egia Bai. esan. Bai, hori ere asko gertatzen da, guk egaluzia beti banatu deu. Lomua eta bendrezka. Hori da. Eta egia esan, guain geho eta gehiago ere bai eramaten da, igual goiko lomo, beiko lomo, grasintuagua, Bai. beikua, ez dakize, ez da. Bai. Ijadare bai, bueno, simarro jaunditan, babetu parpatana eta bestia, eta baino hemen Euskal Herrian betin da, bendrezka edo lomua, Hori ez da, da? guk horrek bakarrik aldatzen guze, Bai. oza, egia da, beste batzuk bai, beste desberdintasun bai. Baina guk hori Solomo alde batetik eta Ijada bestetik. Bai, egia esan, egaluziak ez dira simarroiak bezain erraldoiak, eta simarroi zatun gorria handi bat, da despiese bat behi batena bezala, Hori ez da? da, bai. Eta bestia da, esango erun oliasko txiki bat bezala, ez da? Hori da. Oliaskua eta bularrak eta hanka, eta benga, Bai. barroa. Bai. Bueno, eta, zizan behar nizun, horrekin jarraitzeko. Ingo deuna da, alkaparra hauen erdillak edo bota barroa, Bai, erdilla, bale? Botako zu hau dena, bai, hemendikan osto batzuk, limoian, erdillan, zukua, bai. eta birrindu ingo zu dena, Venga, bale? oso ondo. Venga, oso ondo. Eta ja, platera, eratzen hasi behar naiz hemen. Entxaladia listo dakau. Hemen txekarrikotela, bale? Eta hau, tostadita gartzeko. Adibidez, hemen barruan birrintzeko, betu, hauekin nahikoa. Ego pixka kanpoti Perfecto. botako jo, bale? Horrei, zukua eta birrindu zuzenian. Hau listo, hau ere bai, eta hauek paretik enduko ditut. Bueno, 125 urte irauteko lan da lan, eta holako exituakin, zein da sekretua? Jo, ez dakit, lan aitea, besterik ez da. Lan aitea uru Lan belarri, ez da? aitea, eta gero bebain ikuste dut, eta gaur egun gero eta gehiago, jakitea garai berrietara egokitzen. Bai. Ez da besterik, ze betiko aiten segitzen baduzu, atzen geratuko zara. Bai, eta betin behar dia, ikutu berezik, eta gauza Hori da. berrikin, eta... Hori da, bai, azkenien da, oso, sektore tradizionala, ez da, eta azkenin sekretua hor daube, bai, mantentzea betiko tradizio hori, baina beti egon behar zara atento, tendentzia barrizek eta hor berrikuntzak egin, ze bestela atzien geratuko Bestela zara. atzian geratzen zera, eta beste batzuk aurrak adijoaz, eta esan dezuna, ez da? Bizitan da bezala, o berritu, o galdu. Ez da Hori da. ditea, bizita hontan. Bai, Ondo, eta zezan behar nizun. Egia esan, nola hor, ez dakit, eibarren taiatzei buena bezala eskopetak eta esatu Bai. peligro de extinción da la jende hori. Piskare bai konserberako jende korkarbitzen da ibiltzean, are bai zaila dago jende lortzen da hola, edo zer? bueno, a ber, gerota zai hau dau. Egia da, dala, lan bat, leheno, bermio guztize horretaz bizizan, edo arrantzalea zinen, edo bestela konservera baten lanian, edo neskatila, edo zaregina. Ta egize da, galdu egin dala tradizio hori herrian bertan. Eta gaur egun, herriko jentea badau, baina etorkin asko be bai, ez da. ja lan hori egiten, bai. Eta, ni benetan, eskerrak emon, jente oneri segi esan, guztiz beharrezko dugu be bai, mantentzeko tradizioa eta produktu eukitzeko, jentea jakin behar dugu bai, kanpoko jentea guztiz beharrezko edala. Dudi gabe. Hori da, esaten galdetzen zatean guri ostalaritzan atzeko zerbait gertatzen zaigu, Hori da, bai. eta sektore askotan, eta egia esan, bengo jendek eta lehenoko lan horiek ez ditu nahi da, gelditze geha hemen Hori da, eskulani gabe, ez da? bai, bai. Bueno, hemen inbiar deuna da, hori, birrindu, Bai. bildurri gabe, Vale. eman barroaino, egurra, olio pixka botako izut, Bai, bai, laguntzeko, vale, zapaldu hori dena, bildurri gabe, eta hemen tostatxua, betu ja 6 itxura hartu digun, eharra itxura, hau Bai, eta kanpora, eta tapena de hau, bakoitza galdu sartu nahi duna, gustoko endakazuena, sartu barroa, eta eharra gelditzea, hori bai, produktua ona sartu behar da, gauza ona gateatzeko. hori da. Dudi gabe, hemen pixka peresilia pikatuko, eta zuek ze, pixka kokote daño kontserba jatia ni palmerita eta kruzanakin bezala? Ez, Ez, hori reala inundik gertatzen, inora bez. inondik inora. Eta seguru nau palmera jaten ere, ez ara laspertzen. Baina askotan hori da, jendea guri lantokian,
palmerita pia jango ituzuta. Ez, gure otegea tortilla patatan zai. Eta zuek segurure palmeritan zai otezete lantokian. Hori da. Vale. Patata tortilla eta palmerita lantokian. Hori da. Eta egaluzia eta konservak afaritarako. Egun berezitako, Nik onartzeot, kasi egunero afaltzeotela konservare Bai, Beti. Baina, kontserban lanien zaudenian ez zaude horre jaten, ez da? Lantokian bertan ez. Gehoku, ba. Dudik gabe. Bueno, launak, ikusi zue entxaladak ze itxura dakan, ezin hobia, hemen ingo deu tostada bat tapena de goxo honekin, ikusiko zue, bigoiaraka ehar, horrelaxe, vale? Eta guain, eskuakin utziko jasue jartzen, ingo deuna da bitu. Harri, antxuak, bokeroiak adidez alde ontaka horrelaxe, vale? Oa, eharra tostada, Mami askokin, eta eundoko antxuakin. Ze gauza goxua dian antxuak. Ni lagun banekan Kanarietan, juten itzanean behai bizitan, esate zila beti, antxuak ekarri, mesez, antxuak ekarri. Oso presiatuak dira, hemendik kanpore bai. Bueno, lagunak, esan bezala, honei perezil pixka botata, gaurko bi platertxuak prestauta azkau. Eundoko tosta, eta eundoko entxalada. Eta zu, Bitor, mila esker retortze batikan, Zuri. jarraitu beste bost belaunaldi, guri olako elikagaiak iten. Ados? Zerto. Agur, lagunak. Gerarte.